Xante. Poz handia da niretzat hemen egotea. Zer jakin nahi duzue? Karla da zure izena, ezta? Karla Cayetana, espedientean jartzen du. Izena, biabizen, fitxa poliziala... Egia esan nire argazkian oso gaizki ateratzen naiz. Lisatu japoniarra egin nuen eta oso gaizki geratu zitzaidan. Lisatu japoniarra? Zure ustez, zergatik zaudemen? Espero dut nire hilarengatik ez izatea. Elkarrizketa hau hartuko nauzuen ala ez jakiteko da, ez? Zeren, edozein arazo baldin badago amari deitu diezaioket, eta berak ordainduko du. Itzei egozu pixka bat zutaz. Ez dakit ba ze esan. Jatorra naiz. Normala. Moda gustatzen zait, bidaiatzea, erosketak egitea, belaontzian nabigatzea, autoa gidatzea. Autoa? Ez daukazu karneta edukitzeko adinik ere? Baina txaleteko lursaietan ez gaitu inork ikusten. Jakina. Ikusten oso normala naiz. Guztiz normala. Zentroan esaten dute pija xamarra naizela. Irain moduan. Baina niri ez zait inporta. Liskarretan sartzea ez zaizu gustatzen, ez? Ez horixe. Niri eman eguzkitakoa igerilekuaren ertzean eta pedikura egingo didan norbait, eta ez dut besterik behar zoriontsu izateko. Ez dakit zer den pedi delako hori, baina basakabin ez daukagu. Jakina, orain ulertzen dut zura azkalena. Zer gertatzen zaien nire atzazkalei? Ez, errez. Galderaren bat egin nahi diozu Maitaneri basakabiri buruz? Ia apaindegia eta estetika kabinetea egongo dira, ez da? Adingabeen zentroan ez daukagu eta ile horiari ezin zaio horrela eutxi. Are gutxiago udan. Hatxeden bat behar dut.